Atxu? Besotik heldu dio trumoiak eta astindu batez berriz ere barrura sartu du. Gaur ez zara inora joango. Zenbat aldiz izan behar dizune guk egun etxetan eta ilunetan etxan gelditu behar duzula? Baina klapikoa! Erantzun dio trumoia. Eta ken zaitez nire bidetik? Azkenean eguzkia baztertu egin da, eta harro pasara trumoia zeruko atera. Orduan abesten hasi da. Trumoia saldu denean, zeruak kolore gris eta beldugarria hartu du. Hodei beltza trumoiaren lagun minak baitira. Handik gutxira eskatza batek kontu handiz zeruko atea ireki du, eta zirrikitu batetik kanpora begira hasi da. Eguzkiak trumoia ikusi arren kanpora irtetea erabaki du, eta zeruko atea erabat zabaldu eta zeruak jarri duenean, Nora zoaz horren iztiratzu? besotik heldu dio tximistagitxoak eta astindu batez berriz ere barrura sartu du. Ez aldituzu trumoiaren oioan entzuten. Gaur ez da zure txanda. Negoan gaudeta zeruan. Geu gara. Jaun eta jaun. Ha, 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 ha. Baina klapikoa! Erantzun dio tximistak. Orduan, eguzkiari besotik heldu eta ate paretik heldu egin du. Zerura sartu denean, trumoiarik heldu egin dio eta besten hasi da. Trumoia eta tximistaren astinduekin erabat nahaztu zaizkio izpitzuak. Berriz ere erraztu eta etordu ondoren harroputz horiei aurre egitea erabaki du eguzkiak. Arnasa gogoratu eta zeruko atea ireki duenean bizkarrean ziztrabatu sentitu ditu. Nora zoaz horren iztiratzu? Oiukatu dio ebitantak. Ken zaitez ate ondotik, bestela egin utziko zaitut. Baina lapikoa! Esan du ebitantak eta ebitantaren aurrean ezer gutxi egin dezakela ikusi duenez buru makur libre atean utzi du. Orduan ebitantak eta beste hasi pasada zeruko atetik. Euritantan Kristinek astean lai egin dotzi dizkiote izpitzuak eta zapi batez lortu behar izan ditu. Ondoren nola edo arazen
batzuk? Oihukatu dio haizeak. Bere haize baladekin izpitzeak alde batera eta bestera mugitzen dizkio bitartean. Zeruan nire zein daude? Baina. Baina lapikoan! Erantzun dio haizeak, eta haize bolada bortitz batzuk eginez, eguzkia bueltaka utzi du ate ondoan. Bueltaka eta bueltaka zoera abiatu eta azkenean lurrera jauzi den arte. Atea ireki eta trumoiak siniste eta bitarte fiu-fiuka apurtu ondoren, abesten hasi da haizea. Neguko zeru beltz eta gris horretan ekaitzaldu gorri bat sortu dute trumoiak, tximista horitandak eta haizeak. Horaren dira ikarrekin abesten bozkaren pozez. Bitartean eguzkiatearen beste aldean goibe dago. Egun osoan zehar ez du zeruan azatzeko tarterik izan eta jada arratsaldeko azken orduan bukatzean daude. Laster gau iritsiko da eta gauarekin batera ilargiaren txanda. Ilargiak atian doan eserita aurkitu du eguzkia. Gabon eguzkia, ez zaitu zeruan ikusi. Loak hartu zaitu ala? Ez, ni zerudekena izan dut, baina kanpoko matxu hori ez didate utzi. Ez dizutela utzi, ez egin legarrik. Gaur, egin ezazu ondono eta bihar distiratzu agertuko zara. Lasaitu nahi izan du. Ilargiaren zailo bat ere gustatu lau matxuren jokaera, eta osazio zarkatu du zeruko atea.